Oñati plato erraldoi bat bihurtu da beste urte batez, 15. edizio honetan 18 taldek parte hartu dabe eta 11 ordu eduki dabez laburmetraiak prestatzeko. Urtero gai ezberdin bat eta objektu ezberdin bat izaten da, aurtengo zein da? Aurten gaia da erreleboa eta objektua da testigua. Bueno, zelan doiez grabak eta jabazoi ez ordutxo batzu grabetan, ez? Bai, goizien goizetikan hasi ga, 8etan emandozkue Santanan azkenian zeintzan aurtengo kortuan gaixa eta ze elementu sartu biezan. Eta, bueno, goizien goizetikan planifikazio egiten eta, bueno, gauzai ideia ematen eta forma ematen eta, bueno, denboriak sakatu egiten dau, azkenian ez da, denbora larreikan emoten daben zea. Ekitaldi bat o kortua bere izatez, baina hortxe gabitz jota urrian. Urtero apuntetan zaie? Lehen urtia da aurtengo lehen urtia, nahi. Eta zelan lehen jozue lanen banaketa? Lanen banaketa, danon artian, azkenian 8 laguneko talde bat juntauga, eta danok parte hartzen pitin bat aspektu guztian, ez? Bai planifikazioan, gidoi atletikan, ideia desberdinak eta ertetzen dira, eta guzti hori, eta danok azkenian eta gau aspektu guztian papeltxo bat. Ideiaren batek arri osue pentsaute edo dana gaur goizien pentsatu? Ez. Azkenian gaur goizien Santanan gaixa eta elementua eman izan daben arte, azkenik nundikan urten bizan historia, orduan nano batzan, errezel horrekin nundikan urtetzen zen gaixa eta guzti hori, eta virgen etorria, esaten da moduan. Esan leike gutxi gora bera nundik nora joango da zuen laburmetraia? Ez. Sekreto profesional. Ja ordu batzuk daruzuez grabaketetan, zelan doiez? Ondo. Oin arte graudu isa geixen oin faltatxako azkenengo esenia grabaikia eta hortik aurrera bazkaldu, dana montau eta entregau, zela bien. Apuntetan zaien lehenengo urtia da? Bai, aurten da gure lehenengo urtia. Ikusi dugu kortoko pertsonajietako bat, Goiena dala be bai, ezta? Bai, gure pertsonajietako bat Goienako aurkezlia edo da. Eta, bai, jende asko zaie zuen taldien, zenbat zaie eta zelan koordinatzen zaie danok? Puntauta 7 gauz, 7 daku prestutasune egoteko egun osuan ziar eta gero pare bat lagun baikia dauz lagunketako prest. Eta hori apur bat ni arduratu naiz kamera eta lanetan, eta gero artean banatu du inbiarrekuak, eta hoxe. Ikusten duzue irabazteko aukerarik? Irabazi ez dut uste ez dakik, baina, bentet ondo pasau hori zan helburua eta pentsa ze ikia, guztua gaketan gaiena. Zelan doiz grabaketak? Ondo, esango neke ondo dira, zela. Hasieran egizezan blokeo baten sartu garela eta kosten xakula lehenengo ideiakin urtetia, baina ustot ja behin ideiak urten dauenean ja bastante ondo dira zela grabaketak. Ikusi dugu zu kortorako jantzik zauzela espreski, ze pertsonaje interpretetan dozu? Izen ez da kondekan zehaztuta, baina esango neke ni aurreraketa ze, honena igual gero bertan ikusi eta sorpresa moan mantentzia. Lehenengo urtia da parte hartzen dozuela? Ez, jango berria esango neke 8 o 9 urte badiala parte hartzen eta ez du sekula kaleien. Eta emongo dutzu denpora grabaketak eta edizio bukatzeko garaiz? Espero baiet, lehen esan moguan, kostaxeko ideia apura de struktura ikia, baina behin martxa hartu dula bastante ondo gaiz eta esango neke baiet, gero keston artistak taldean hemen edizinorako, así que saspiretarako gertu dengo gara.
Baltzardi taldeko partaideek irabazi dute lehiaketa kateak lanarekin. Bigarren sariari dagokionez, Duingi eta LPM taldeendako izan da goizeko erreleboa eta I-gerentzia laburmetraiekin. Talde bereko Jonander Kortabarriari eman diote aktore honenaren saria ere, eta azkenik The Push Brothers taldearentzat izan da 3. saria, ohituren erreleboa lanarengatik. Lehenengoko sarixe irabazi dozue, espero zen duen? Ba, egitza esan ez, nik ikusten nivel asko eta ja lasaian jarritxa eta bueno, a ber zein urtengo dan, eta derrepenten, ez gauen espero. Veteranuek zaie, indala gutxia zeie parte hartzen? Niria bigarren urtia da, egitza taldia ja beste urte batzutan ustot irabazitza zaukola, baina ikusitza ambientia eta zenbat jente mugitzen dan eta plaserroa da parte hartzia bai. Zelan okurri diatzue gaixe modu horretan enfoketia? Gisa esan betik kritika soziala lantzian, saiatzen apurra lantzia hori, baina kostetan jaku ideia gisa esan zela denpora gutxi dau beti aztenga berandu gradetan eta bueno, azkenia beti kontrarreloj, baina bai, saiatzen apurra kritika hori lantzen eta gustora egoten itxen gauen lanakin. Bigarren sarixe irabazi dozue, zelan hartu dozue, espero zen duen? Increíble. Gaur desberdin inu, ikusi zumoure inu beste talde batekin batera. Eta, izan da esperientzia bastante diferentia, zehazean bi laburmetra izian, bat alde batetik, beste alde batetik, bi aldiz grau egin gauza batzuk, eta oso ondo pasadu. Azkenean junto gara 10 pertsona, eta ego gaina basari hori irabazi du, guretzako izan da increíblea. Zu gainera aktore honenan sari zebe irabazi oso, zelan hartu oso sari hori? Hori bai enegela espero, zen urte asko dira, ez duz sekula irabazi, lehen goldizia irabazten duten hau, eta gaur basikamente zen monografikoan neria, eta kristona lagua da, oso pozik. Zelan notu jatzue ideia eta gero aipatu oso moduen zelan inozue koordinazio hori? Zigar relebuakin eta laneko relebuak, hortik hasi da gutxinaka, eta gero gudako bastante estilo ezberdinak guk talde mogura. Guga txorrada gitxo egiten du, gauza ez dakit teknikoak egiten daue modu bat ezatearen. Eta zigarako banak eta nola halko zen izan historia bat bi zatilan, eta hola, eta gu oso guztagatu gure maitzakin. Podiumien geratu zaie, zelan hartu dozue sarixe? Sorpresaz, ez? Aurten egiz esan sorpresaz, aurreko urtean euki geben sorte itzela. Baina ez geben espero jondik inora irabaztia, eta aurten ikusi du dauela kriston mailan igoera, orokorrian, eta orduan sorpresa ikaragarri esan da egiz esan. Zenbat urte dauru ez parte hartzen? Ni izin nintzen kuadriakoakin, gero bat holan bakarrikan egin nun, eta azkenengo 4 urtetan enaixeakin, 2 txoro, eta hori, txorak egiak iten, eta azkenengo 2 urtetan, aurreko urtean irabazle, eta aurten 3. Ondo, guztua, eta jarritzeko asmoa ekin behintzat, ez? Bai, albadu behintzat, etorreko gara urren urtean, seguro. Talde berezizia daukozue, bi zaielako eta beste batzutan asko egiten dauen lana, biren arti emanatu biozue bai, zelan iken dozue banak eta hori? Zuk esan. Batez be, gero produzio edo editazio lan guzti hori ana egiten dau, baina arazo larrixena da grabatzeko orduan bate grabaien badau, bestia dau aktore modura, eta orduan interakzio gauzak eta oso soiak izaten dira, baina gutxi gara lortzen du eta ondo, bixuen artean kostata baino bai, iten du. Bai.